Paleolitoa. Paleolitoak 3 etapa ditu. Lehenengoa, B paleolitoa. Erdi paleolitoa eta azkenik Homo sapiens garaikoa goi paleolitoa. Hona hemen paleolitoko aktore batzuk, lehen gizakiak. Australopithekusa, Lucy, Homo erectusa, Homo floresiensis, Homo heidelbergensis, Homo neanderthalensis. Hauek dira horietariko batzuk, eta hona hemen familia argazki bat. Familia handi honetan, norbait aipatu beharko balitz, Lucy izango litzateke. 1994ean, Donald Johansonek eta Tom Drake Australopithecus baten fosila aurkitu zuten Etiopia. Guztira, ezorduraren 40% jaso zuten. Festa handi bat egin zuten, eta The Beatles taldearen Lucy in the Sky with Diamonds sarri entzun zuten. Hori dela eta Lucy zen eman zioten hominidoari. Homo habilis, rudolfensis, ergaster, erectus, antecessor, forensensis, robesen, asko egon ziren, Homo sapiens iritsi arte, gure gana iritsi arte. Goi paleolitoko gizartea. Nomadak ziren, eta 10-12 personaz osatutako leinu edo taldeetan bizi ziren. Goi paleolitoa garai hotza izan zen, eta kobosoloetan bizi ziren. Bizimodua haitzuloaren sarreran egiten zen, kanpoko argiaz baliatzeko. Gizakiek larru erabiltzen zuten jantziak eta oinetakoak egiteko. Pentsatzen denaren aurka, paleolito garaiko emakumeak umetaz arduratzeaz gain, ehizaz, arrantzaz eta frutubilketaz ere arduratzen ziren. Goi paleolitoko ekonomia. Ehizan eta bilketan oinarritzen zen paleolitoko ekonomia. Jateko animali handiz ehizatzen zituzten orina, zaldia, orkatza, basauntza, bisontea, baita animali txikiak ere, erbiak, marmotak, hegaztiak. Errekako eta itsasoko arrainak ere jaten zituzten. Horretaz gain, frutuak, urrak, gaztainak, eskurrak, mazustak, onddoak, sustraiak eta hainbat landare bilduko zituzten inguruko basoetan. Jana horretik, haragia erra egiten zuten, hezur luzeak zatitzen zituzten barroko muinak kentzeko eta jateko. Goi paleolitoko artea eta sinismena. Ezagunak dira paleolito garaiko haitzuloetako hormetan agertu diren marrazki eta grabatuak, bisonteak, zaldiak, mamutak, orinak, lehoiak, halako irudiei labarretako artea deitzen zaio. Horretaz gain, arte eramangarria ere aurkitu da. Hau da, hezur edo harrizko euskarrietan landutako irudiak, hona hemen Venus batzuk. Haitzuloetan pinturak ez ziren jendearen biztan egoten. Badirudi esan nahi magiko religiosoa zutela. Paleolitoko ezaugarriak. Etapak, 3 etapa, B, erdi eta goi. Familia talde handia, Australopithecus, Lucy eta Homo generoa. Gizartea, leinuak, tribuak, lanbanaketa, kobasuloak eta arrozko erropa dira berazgarriena. Ekonomiari dagokionez, harrapakaria zian, eiza, arrantza, sua, harri lanketa, kultura, sinismen magikoak, labarretako pinturak, arte eramangarria.